Pila. Neodimiozko imana eta giltza ere. Prozedura. Lehenengo neodimiozko imana pila giltzatzen. Nunta kasue. Nunta kasue bertan jakusteko. Ba, atera eta erakutsillak, bidea dugu ikusi. Eta lako kargatzen, baina sikiera, zenean ikusiko dugu, ezta? Estoy grabando, Willy. Estoy grabando. Mírame a mí. Tía. Bestea, ez dakizetarako behatu abentzera nire jarri, leheneko, edozin esperientzia egin horretik, zer egin behar da? Esperientzia krokisa egin, ezta? Aztertu ze material behar dugu. Ez duzu ezer esan? Bai, naritza ideola. Tío, Yosune, están pasando la mano. Venga. Lehenengo neodimiozko imana pila giltzatzen. Erakutsi zer da neodimiozko iman bat. Imana. Iman. Gero, giltza pilaren goikaldean jarri. Eta gero atea neodimiozko imanean jarri. Berak zuzenean gaiak geratu da ere. Mola. Bidaiak zuberkin gazatzen ari da ikusteko ere. Vale, vean. Eso no supía que no. Porque te comes. Yanire, se te ve. Vale. Muy bien, Rafa. Rafa. Se cae. Mira, azaldu zer eta zer dut gratis. Una silla batera. Zergatik giratzen du. Motor elektrikoak energia elektrikoak mugimenduak du. Energia zinetikoa. Gure kasuan, pila korronte elektrikoa sortzen da. Imana pila giltzatuta dago. Beraz, kablea imana ikutzerakoan korrontea pasatzen da. Elektroia. Imana dauden elektroiak ordu egiten dira eta orduan imana pila biraka. Beraz, zer da. Motor elektriko. Izan daiteke oinarria, ezta? Oinarria. Beno. Bestea momentu batean, uzarena. Bidea ikusko da zuzenean. Oke, bai. Erotu. Uste dut. Berriak zegoenean, orduan abiadura handia hartzen du. Vale, a ver, bestea momentu batean, eta erakutsi kutxa, zer egin duzu pasatu. Pila korronte elektrikoa sortzen da. Tenga un aplauso. Que todavía no terminamos. Mohamed, kutxa pasatu. A ver, ari zarete batean ematen. Yosune, ¿cómo es para guardar el vídeo? Pues sales del vídeo. Espérate.
Ah, vale. Me le das aquí. No, ahora no, ahora luego. Sí. Lleva un rato. Llevo 5 minutos. Un poco de fantasía. ¡Tío, Orca! ¿Cómo te gusta vacilar? La cámara es Espera, vamos a posar en circuitos eléctricos sin batalla. Nika, ¿sabes qué es el que sate? Sildu, mesedez. Bi polo ditu, positibo eta negatibo. Vale, si se estudia el polo positivo y el polo negativo. Claro. Va para allá, bata. Vale, seguimos. Sínate, no hay otra cinta de balea. Bien, va a intentar que cambia, balea. ¿Qué pasa? Tienes que poner. Joder, que ya lo sé, pero segundo no Y se le hizo el like. Laugarrena, bombilla tinta zaratzen den eroalea, engailu bat, Piña, vete pasando. Tío, vete pasando. Venga. Dena guatzen denean, horrela geratu behar da. Chinoma. Más vídeos solo sea de mes y tú, Jarrico. Venga, ya, pigar en talde. Eta labazko lanpara bat egingo dugu. Eso es falso. Zer behar duzue? Materialak Venga, materialak. hauek dira. Olioa, Venga, Nico. Bueno, sí. materialak hauek dira. Olioa, kristalezko botila, metalezko botila, papela, alkohola eta ura. profe, lehendabizi osamaire kiloa botinan sartu. Orain baino lehenago, ura, alkohola eta ura bat dago. Produktzi baten tinta edo kolorante bat nazketa hori kolorea iruditzeko. Gero, metalezko ontzian zuloak oxigenoa sartu dira. Oxigenoa ez bada sartzen errekuntza ezen sortuko. Botila metalezko ontziaren gainean jarri. Que no graba la pantalla, no se ve la pantalla. Ya. Zergatik gertatzen da hau. Olioak besteak baino dentsitate gutxiagoa du, beraz goialdean gelditzen da, eta alkohola berea. Alkohola beretzen da bere molekulak atomoak aldendu egiten dira, eta bere dentsitatea murriztu egiten da. Horren ondorioz, joaten da, eta goian dagoenean osten da, bere atomoak eta bere molekulak erratzen dira, eta bera jotzen da. Horrela, denbora guztiak kandela itzalira. Beno, erakutsi nola dagoen hor bat, adibide bat. Gurea ez da, horrela. Ez, gure zuena hau da, erakutsi, ez ikutu hori, bai? Orduan hori guztien da. Perfecto de grabación. ¿Y por qué no la pueden coger? Orduan zergatik ari guztien da. Mira cómo sube, mira cómo sube. Mira la lámpara. Markel, voy a grabar un poco la lámpara, ¿vale? Está funcionando. Ura eta olioa bat eta kolorantea. ¿Eh? ¿Cómo que agarrándolo más? ¿Qué dices? Orain, likidoen dentsitatea egingo dugu. Ez dakit denbora zenak gaude. Vale, Carlos, ¿qué más da? Si ganas, ¿qué nada?
Hay tiempo de sobra. Bueno, esa Orain cosa... likidoen dentsitatea aurkeztuko dizugu. Materiala, ura, olioa, estea kolorantea, azenarioa, dirua, koltsoa eta tapoia. Zer da bizein kolorante horrenean, garekin nahaz. Foto batean, osagai, fibra, ordena kontuan hartu. Ondoren eta likidoan banaka sartu eta apunta. Zein osagai geldituko da goian eta zeinean. Tía, Anel, todavía te queda miel. ¡Qué rico! Anel, no te queda miel. No se ve. Anda, estira. No, estira. Pero una. No es más tonto por eso. Vamos, si me da un disfrute, yo eso me lo como. Orain, fijadora. ¿Eso qué es? Fijadorea. Fijadorea. Hemen ez da ateratzen baina bai. Eta orain, Gel fijadorea. Gel fijadorea. El blanco es gel fijadorea. Igual. eta orain, Larcito. osagai, ¿Y qué era el azul? Sólidoak, ezta? El azul que lehenengo azenia. Agua con colorante. Delitu da horregia, Orain koltsoa. Eta... Orain tapon. Eta poia geratuko da. Goyan. Geratu da Goyan. Eta orain dirua. El dios se va a la mierda. Se fue el Gaua azenia. Baina, orain esan du fiskazio gertatzen da. Y luego más unos 8 minutos. Eta herrian gelditu dira, ez dira baina dentsitate gutxiago dutelako. Azaldu behar, azaldu zergatik gertatzen da gauzak, ez Ez dira gelditu da beraz, dentsitate asko duela. Ura, gehi kolorante eta fijadorea herrian gelditu dira, eta nahaztu dira, dentsitate ia berdina dutelako. Eta olioa goian gelditu da, dentsitate oso gutxi duela. Eta gazta. Ahí, Miguel Blanco. ¿Qué ha pasado? Koltsoa, Gutenberg, Borda, Estalkia, Urak, tanta kontaminada. ¿Qué es? ¿Que te grabe? Sí. Aresa su koltsoa, Gutenbergarekin zati oso mea, ia barne. Eta txikiak, Te lo quito. koltso zatia ipini,
prestakina, metxeroan, berotu, kontuz, ura lehundu arte, bost, estakina, ipini gainean, eta karkena, estakina mikroskopiora eraman, eta retan behar. Odakizuen nolako den kutxaren zelula? Zein arga eta rotxoak antzeko zelulak dut. Relación a tenemos conceptos. Popularekin se cortan Gipula moztu, bigarren pausoa, urtan kameroarekin mota kolorantea madura. Hirugarren pausoa koloradura. Laugarren pausoa, abin masalean zer nolako zelulak ikusten dira, holako pikula azal batean? Eta zeintzu dira zelulak baliozoak? Nuklea, dutenak eta ez da? Bale. Bai, nahi duena gero? Joango gara pasatzen mikroskopioa ikusteko. Vale, bonikoa. Material. Bortxoa, tila, espina, pastoia, karbonatua, irina eta kolorantzia. Pausa. Tenemos espina botatzen du, sumendia botatzen du. Hori da, sumendian egiterakoan barrutikan dagoena. ¿Cómo huele? ¿Cómo huele? Ya, no huele a nada. No, no huele. Es igual. No huele a nada, Bai, ikusi, ez dut jarri. Jarri bat dut ikusi. Presentación, oye, Ikusi ez, ikusi. lista de lectura. Así has aprendido. Ya se encanta, Carlos. Mañana hay Bale, horrek egingo zuen, a ber, suerte daukagun. Azaldu zeratik agretatzen da, eta? Venga, zer dut abertzen duzue? Tan rápido no. Ah, vale, de la que te ibas a dejar. Que te haga. Jarretu zeratzen zeina bikarbonatoa botatzen duzuenean, hasiko daia erreakzio gertatzen. Así que, apartu zen. Azkenean erreakzio kimikoa gertatuko da. Zer sortatzen da erreakzio kimiko horretan? Zer da eskatzen dena? Erreakzio kimikoa egiten dugunean, Oye, más. karbonatoa dugu, eta erreakzio kimikoa gertatzen da, eta azetal ateratzen dira. Hori da, sumendiak Creo que sí. No me la de algo a las patatas porque... No lo tienes seguro. sortzen du, eta gas hori bultza egiten du. Hacerlo otra vez. Indica, ¿la has grabado? Porque yo creo que no. La explosión, hombre, es que si está ahí detrás de la botella no... Ya, eso es verdad. Hemen ospina izango dugu. Ez daukagu ja ospina. Eta ez daukagu ere bikarbonatoa. Daukagu azketakoa, ura, eta karbono dioxidoa fundar. ¿Cómo huele? ¿Cómo huele?
Oye, hazlo otra vez. Gero, prestatuta... Vete a la cocina. Teoria. Oye, quieto. ¿Has visto cómo si era un volcán? Lámparas, lavas con lámpara bat egingo dugu. Horretarako material hauek beharko ditugu. Olioa, kandela, lata, ura kolorantearekin, eta pote bat, eta alkohola. Lehen da bizi, alkohola hartzen dugu eta behatzua botatzen dugu gutxi gora bera. Eta orain, olioa, baina oso gutxi. Eta nazten. Gero ura kolorantearekin botatzen da. Poliki. Horra, gutxi gara. Eta orain dena bete behar da olioz. Horrela, gutxi gara. Gero, hartzen da tapa bat. Orain, lata eta kandela. Orain kandela metalezko ontzian sartzen dugu da kristalezko ontzia goia. Bueno, que se quede así.